kaiak badaude. Zurekin mendetzen hau, ez da, kaiak daude mila. Baina, badago masa kritiko bat, badago kopuru, jende kopuru, nahikoa hori egin alizateko eta joateko gehitzen, zuago gehitzen. Bueno, ba, momentuz ez dugu uste, orduan planteatzen duguna da, nahi dugula, ez, konfrontazio bat, eta ustura bat planteatu, ba, bai estatuekin eta sistema kapitalista zein patriarkalarekin, baina ustura bat planteatu beste eredu bat sortzeko. Ez ba, horren kontra gaudela, horren kontra gaudela, horren kontra gaudela, horren kontra beste eredu bat sortu nahi dugulako, hemen bueno, planteatzen nahi zaretena. Eta arrastatuaren kontra da beste eredu bat dena. Eta zelan goaz guztion hori ere egitzen eta planteatzen duguna da ustura hori eman daitekela bide ezberdinetatik. Zaren dugu giru zen nahi dezkela bidea bat. Kultura ire desobedientzia egiten, sistema gure baitan dago, oza, guk ere bai, gure eguneroko jarrera, ondura, ideia, ezberdinen bitartez, horrela ez ditu garelako, sistema horren barnean ez ditu garelako, babaritugu gure kontra esanak edo gure praktikak hori elikatu egiten dutena. Orduan, hori horretaz kontziente izaten bagara eta kontzientzia hori gainera kolektibizatzen badugu, horrek indar bat hartu dezake, sortu dezakegulako, ba, bestelako praktika diferenteak. Hau da, ni nire buruarekin, dudan kontra esanetan, ba, eta oso koherentea ba naiz, oso ondo, eta ikusten hau denean kalean esan gontzera ordua airati, ez, extraterrestre hori, edo, bueno, bestela bat dela bizien hori. Baina hori komunitatean eraikitzen dugunean, edo komunitatean saretzen garen denean, ez da bai da konkreto batzuk izaten ditugunean, bestela bat dela rematzen garela, bestera batera kontsumitu nahi dugula, txikian, bertikoari, beste produkzio mota bat sortu, ekonomia, bestera batera antolatu ere bai, oso txun dira, bestelako eredu bat, eta gaur egun Euskal Herrian badaudenak. Badaudenak, igual oso zakabaratu bat. Seguruenik, hemen, atrezerrean, saskiak antolatu bat daude, seguruenik, bueno, horrelako praktika ezberdin asko egon daitezke, batzuk izango dira guretzako idealagoak edo topikoagoak eta beste batzuk ez hainbeste, baina zutua da, norabide horretan, ba, lako praktika dauden eta zelango batzen, ikusi egunduan, hausnarketa batzuk egiten, arlo oso ezberdinetatik, zure efektzio milizmotik, sozialismotik, edo eutanasia zelan bizina ditugun, oso ezberdinan hilean jaietatik eta zelango batzen, horien kontzientzia hartzen, hitz egiten ditugulako eta kolektibizatzen ditugulako eta hortik praktika desberdinak egiten. Eta hori da bat, eta horretarako lurralde askean bai egin da lan bat, bildu dira gai oso desberdinetako ba, en konpromiso, ba, zita ba, banka atik zelan atratzen garen, ez banka konbentzionaletik, igual. Hemen gauden kilo guztia, jo maitezke biar, donostik, no, nire bizkaita da nahi. Eta ez dakit hemen zer dagoen, bueno, baina bilbo negongo bagina, badakit, jo maitezke lagunak, gure dirua bankutik atera eta banka etika batera eramatera. Eta ez du esan nahi hori denik gure eredua, baina norabide horretan bai sortzen du, sare bat, beste era batera edo beste gauza batzuk egiteko ez gauden hon artea. Idatzi dira ba, kompromiso desberdinak, arlo desberdinetakoak eta hau dena da, nahi duguna da, etorkizuna berri sozializatu. Eta hori da lan bat oso eskutikoa dena, oso sutila dena, eta nik edo guk, guk taldean, guk kuadria bat bagara edo etxe batean bizitu gara denok elkarrekin, erazten gara bezala batera bizitzen, hori zelan jendeak deratzen da edo. Jendea, jendeak zelan konteratzen da, hori zelan daiteke edo bai. Hori momentu batzutan, visualizatu egin behar da, edo zen errikatu, berri zait, Gipuzkoa plazan, edo denbaitzuetan. Duan, batetik esaten du, egon behar dela hori, eta bestetik, ekintza zuzena. Eta ekintza zuzena egiteko, ekintza hori planifikatu behar da, ekintza zuzenak planifikatu behar dira. Ekintza zuzenak normalean izaten dira hori autoantolatu bat, ez? Eta boterearen kontra, edo autoritatearen kontra eta instituzioen kontra doazen da. Orduan, ekintza horiek, pues, izan daitezke mota oso berdinetakoak, izan daitezke jendetsuak, masiboak, gertatzen ari den bezala, ditugu bi ereduak, ez? Palanka apurtu zuten hiru bide horiek, naiteke ekintza zuzena, edo hemen egunero kalea hartzea, 100, 200, 300, edo hemen zuten hartzenaren hartzea. Orduan, ekintza horiek, bueno, seguramente batzutan eta hemengo kasuan, zen daiteke espontaneoa, baina bueno, ekintza mota batzuk egiterakoan, ba, bai, pentsatu behar dira zelan dira, eta kalifikazioa daukat, egon, gure ustez, egin dezakegu, Euskal Herria, gaur egun, bezin
uztartu, eh? Zure egin aldi egon desobedientzia hori egintza zuzen horrekin. Orduan, hor badoa sortzen giro bat, badoa sortzen sare bat, hemen Badonostin sortu dena eta, eh? Asmoa dena Gipuzkoara zabaltzea, ba, masa kritiko bat, bestelako ekintzak egiteko prest gauden ona edo gauden ona. Hori zelan zabaldu eta zelan planifikatu hori zabaltzeko. Esateagatik ekintza zuzena egingo dugula edo desobeditzen hasiko garela, ez da gertatuko. Ba, ez badago atzean, eh? Hori lantzeko zerbait. Eta gainera, bueno, ekintza zuzena eta desobeditzen zibilen atzean, egon daiteke muga bat, horrez, non dagoen muga, batzutan egon daiteke batzutan, eh? Ekintza zuzena egiterakoan ez du zergatik publiko bia urtegia eman behar. Batzutan, ekintza zuzen bat, egongo dira, beti egintza zuzena dira, baldintza berriak sortzeko, zirikatzeko, eragiteko, instituzioa posizionatzeko, botilaren kontra egoteko, edo jaten dugu ere bai, gaur egun egin behar dugula, klare positiboan, gure sortu nahi dugun eredu horri bide emateko, duan eredu berri bat sortzeko. Desobedientzia zibila, bera horretan publikoa da, entzun dugun bezala, eta ondorioak ere bai zure gain hartzen ditugu. Ekintzak egin ditzakegu, eta joan, erabaki ditzakegu, ekintza bat egiterakoan, hor egon geratu, eta bueno, kolektiboan asumitu egin nahi dugu. Horretaz gain zaten duguna da, gaur egun igual, ez? Ekintza zuzena, gaina, Euskal Herrian bizi izan dugun testuinguru politikoan, egin diren ekintza gehienak, igual, gerra estrategia batean sartu da gondelako izan dira. Beltzez, ilunean, esan dezakegu oso eredu maskulinoa, bueno, denok ezagutu ikusi edo kontatu zen digutena, ez? Orduan, plantatzen duguna da ere bai, gaur egun sortu dezakegula ekintza zuzen bat atsegina dena. Eta atsegina dena, oza, ez du esan nahi guztiz kontrako, atsegina esaten dugunean da jendartean, ekintza bat egiterakoan jendartean uzten duen sentsazioa edo sortzen duen hori esatea zerbait positiboa. Badakigu jende asko, ez? Ez dago, ez dira gongo ados dut egiten ditugu gauza askorekin, edo beti izango garela molestoak haientzat, ez dugulako norma jarraitzen, ez dugulako haien legeak betetzen. Baina, segun ze ekintza egiten dugun, horrek sortu ezak egin dartean, zerbait positiboa, edo ez. Orduan, bueno, egin ezak egu zerbait erakoloretsu batean, bestera batera, egunez, grabatua, aldela ez maskulinoa, oso hau mozaitzen. Ekintza bat egiten dugunean, ekintza hori grabatu egiten badugu, zabaltzen badugu, irudia ondo zaintu ezakegu, emakumeak eta gizonak egotea bertan, egiten den ekintza oso landua edo zaindua egotea.